Kaixo artistak, beno agate deuna eguna etortzear dago. Ez dakit ezagutzen duzuen, baina bideo honetan nahi dudana da zuei zer den azaltzea. Beraz, hasteko orain dela 2 urtetako kartel bat hartu dut, non oso lelo interesgarria agertzen den, eta ez dakit zein puntutaraino ezagutzen duzuen. Goazen amalurra esnatzera. Beraz, azaldu dezagun agate deuna eguna edo Santa Ageda eguna zer den. Guk ezagutzen duguna da holan nola jendea abesten jartzen den eta makil batekin lurrari kolpeak ematen dizkioten. Tradizio hau kristautasunetik omen dator, jendea berez herrietan ohitura zeukaten kalera ateratzeko kopla batzuk abestera Agata Kataniakoaren omenez, pertsona bat injustizia bat jaso zuena eta hiltzena, eta orduan hor egiten dena da hor kalean abestea eta horren ostean, horren omenez, hori behin eginda, horren truke, haiek janaria, gozokiak eta beste gauza batzuk jasotzea. Baina pertsona batzuk beste talde bat, dino, tradizioetan esaten da, harrietan ere esaten da, eta beste gauza batzuekin gertatzen den moduan esaten da, tradizio katolikoa baino lehen beste tradizio batzuk zeudela. Eta ona hemen neguko solstizioa. Neguko solstizioa, ja komentatu genuen, abenduaren 21 gertatzen dela. Neguko solstizioa pasata, egunak gero eta luzeagoak dira, edo beto esan da, eguzkia gero eta beranduago ikusten dugu izkutatzen. Adibidez, gaur ja, eguzkia 6:12 izkutatzen da. Baina nik ikusten badut, Santa Ageda egunean, hau da, otsailaren 4an, ja eguzkia 6:25 izkutatzen da. Ia 7:00 gauez jartzen. Orduan, landarei eta batez ere zuhaitzei begira, haien adarrei begira, kimuak ikusten hasten dira. Eta orduan, jendeak pentsatzen duena, garai hartan pentsatutakoa zen, makil batekin kolpeak emanez, lurra esnatuko zela. Lurrari lagundu behar geniola esnatzen. Beraz, makilarekin, eta beste abesti batean entzuten den moduan, lurra esna zaitez, hori Pirritx eta Porrotzen abestian entzuten da. Baina, guk lur planeta, gure amaiur planeta esnatzeko abestuko duguna izango da kanta tradizionala. Gure eskolan bertso baten bat aldatuta dagoena. Por cierto, gure eskolan erabiltzen dugun zaita, musika saioetarako zaita ere, bidaliko dizuet, eta informazio gehiago. Nola ez? Beraz, goazen kantarekin. Aintzaldun daigun agate deuna, bihar da badeuna agate. Etxe honetan zorion utza, betiko euko aldabe. Deunagate nabatzeko gatoz, aurten behiasko berbera. Iaz lezartu gagizun eta zabaldu zuen zakela. Eskolako taldea hementxe gatoz, dano gazteak eta lai. Mundu guztia igaro dugu, itzazle hormen dizelai. Etxeko Andre nagusi, zabaldu zuen atea. Ohitura zarrak jarraitzen gatoz, Amurrioko eskola. Beno,
Zuen gustokoa izatea espero dut. Ikusten duzuenez, lehenengo bi bertsoak betikoak dira, baina gero besteak moldatu ditugu gure eskolarako. Ea honekin, otsailaren 4ko bezperan, hau da, otsailaren 3an ostiralean, horrela Agate Deuna hobeto ospatzen duzuen eta bere zentzuarekin dana primeran ulertzen duzuen. Agur artistak!